donna, katona, zutondoan aitona, lepotik bera kutuna, azen neska mutiltun, tuna, badugu zuk ez duzuna, aceituna. Donna, katona, zutondoan aitona, lepotik bera kutuna, azen neska mutiltun, tuna, badugu zuk ez duzuna, aceituna. ¿Aló? Paola, soy Julia, ¿me recuerdas? Julia, amiga, ¿cuánto tiempo? ¿Cómo le va? Bien, Chino, pues ajá, tú sabes, aquí las cosas no están tan bien, están tremendas. Ya sabes lo de la enfermedad de mi hijo. Sí. Bueno, el tratamiento va bien, como que sí está funcionando. Los médicos dicen que sí está avanzando y que con la ayuda de Dios puede que se recupere muy pronto. Eso es muy chévere, Julia. Me alegra mucho, mujer. Sí, pero el tratamiento es muy costoso y con mi sueldo no me alcanza para nada. Había pensado que me podría ir con ustedes a Bilbao, porque allá pagan mejor que acá, entonces podría darle la plata a mi mamá para que me pague el tratamiento. ¿Venir conmigo? Julia, somos demasiados en el departamento. Si quiere, le puedo ayudar a encontrar trabajo de interna, cuidando a un señor mayor. Así no tendría que pagar ni arriendo ni comida. Ay, amiga, le agradecería mucho, de verdad. No es nada. Gracias, Hágale, amiga. que yo le ayudo. Se lo voy a agradecer siempre. Ama, nik uste dut neskamen aukeri honena izango dala, Bestela... Ez aukera bat, ez erresidentzia batera jentzera da. Erresidentzia batera, lehenago, hil! Ama, hankak ez deko zuen bezain indartzu, eta orain ezin zara egon bakarrik etzea. Laguntza behar duzu, eta guk, denok, lanpetuta gabiltz gure biharretan. Lasai, Begoña, pertsona jator bat bidatuko izu, eta ni etorriko naiz arratsaldero zurekin agotzera. Ez zara bakarrik nago. Ba, Begoña, nik ez dut deskargatuko egoitzaren aukera. Hor, oso ondo zainduko zaituzte. Eta zure adineko pertsonekin egon ahal izango zara. Entretenitua hemen eskame batekin baina. Gainera, egoitzaren prezioa, etxea alokatuta lortu genezake. Eta zer egingo dut nikan bertan, Egungo zu egon telebizio baten aurrien aparko dute? Salvame, ikusi! Hainbeste guztetan baiatzuk zaharretxiek, joan zaitzek, zeu. Miren, Begoñak argi utzi du ez duela egoitza batera joan nahi. Gainera, dirua zorionez ez da arazo. Claro. Ni bestelako aukerak ematik izaten nuen. Agos, arrazoi edeko zue, baina... Nola aukiko dugu hemen emakume bat sartute ni zaintzen egun zuen? Ba, ama, badaude kanpotik datozen emakume asko, lan hori egiteko prest. Gainera batzuek nahiago dute internagon, eta hola, etxe baten alokairua aurreztu dezakete. Kontuz, Ni badakit zer den. Aberaz familia baten etzien egon lan egiten. Horrela, etorri nintzen Bilbora. Eta ez da gauza gozue. Entzun do, jende asko aprobetsatzen dela, Ameriketatik eta datozen goitza horrekaz. Bai, hala da. Etxe honetan, ez da hori gertatuko. Hemen, ez da eskarorik egongo. Ondo entzun, Etxe honetan, ez. Bai, ama, lasai. Badakigu, mila bide kontatu diguzu, Aitzitze, Gorria zenez, gerran erzutela. AHB, Kartzane Gonzala... Familia hobet izan da, komunismoaren gotorlekua. Bai, ez egin barre, inoz horrek. Zuek biok, arrantzale familia batetik izatozie. Zuen aitzek, bakarrik itzazua izagutu zuen. Eta nik, portuan, sareak josten. Eta etxe batean lan egiten. Bai, ama, lasai. Ez, bihar ginei zari ezuek, Etxeak garbitzen da bezen horiek bezala. Hombre, neskame bati ez dioz ordaindu nahi izango arkitektu batek bezala, ezta? Informatzen ibili naiz eta 1000 euren goiro ordaintzen diete hilean. 7 egun aztien, nirekin, egun osue, hemen sartute, eta 1000 euro. Eta janaria eta etzea, klaro. Hori ere bat da dirua. Kontuz, lan egiten duzun lekuek? Ez da etxie, lan tokie baizik.
Eta zuk, zenbak eskatuko zenduke horrelako lan bat egiteagatik? Nik profesional kualifikatua naiz. Arkitektua, ez ikasketarik gabeko torkina. Eta zure gurasoak ez ziren ikasketarik gabeko torkinak? Ze azkara aztu jatzen dondik zato ziren. Arkitekturan oso kualifikatua izango zara. Baina memoriarik ez dakozu. Lasai ama, ez kezkatu. Ondo baino beto ordainduko dutzagu. Hona etortzen danak ez da gure kezarik eukiko. Egon lasai. Ez da. Hala, guazen zukaldera. Zerbait hartuko dut. Ilargitan astelena zenbat aste zatzera bidez idorretan barrena bilatzen da horrela baina tanta bat bera ez du asmatu gaua zenbat leio hankaz gora epeltasun erregua baina gau ez da giro gauari kea dario maitasun ezak plazer errezak ez dute balio maitasun ezak plazer errezak ez dute balio bata erio zelatan dabiltzan ez zaidazu berriro zein den zure baldintza zoaz ez itxuli hau ez da egia okela gordina sentitu ezina maitasun ezak plazer errezak ez dute balio maitasun ezak plazer errezak ez dute balio maitasun ezak plazer errezak ez dute balio maitasun ezak plazer errezak ez dute balio. Kaixo neska, zer moduz? Aspaldiko, Txibakean, non izkutatzen zara? Esan egandik iez ibiliko, ez da? Txibakean! Zer eskarraroa da, Ay,
¿No sabes? Mira, No, hemen gu bakarrik gaude. mitzetute eta bere morroiak. Begietan laukatetan zeaterakerik ematen. Egon lasai. Ni zurekin geratuko naiz nahi baduzu. Gu bakarrik gaude bat, bezinor. Ni ezagutzen zaitu. Esantzeko plazan egiten duzulo, ez da? Bai. Ni ere ikusi zaitut inoiz. Ni nora naiz. Ni jardi. Venga, ibilia zara? Ez da nekatuta dago. Ez daukat indarrik izan zeraino heltzeko. Venga, zerbait aurkituko dugu gaua pasatzeko. Irubi bat, kantetik kantoira. Baina hemen ere bai. Hemen ere zerlo bat kendu eta pintzoa jarri. Iriko lekurik honeak ari dira izorratzu. Baina zema da puta dago. Etxe arkitektura deitzen diote. Hostil arkitektur. Tendentzia berriak. Badakizu, diseinu modernoagoak guk kaletik ateratzeko. Itxuz egiten dugu euren postaliria. Guk kaletik ateratzeko? Joder, errez dute. Egin ditzatela pizuak, etxega edontzat. Edo aterpidu ginen, egun ozagola izateko. Eta ez iliterazitrin batzuk. Etxe bizitez eta izan da denon eskubidea? Ba, listo, amaitu da problema. Ondo legoke, baina antza nahiago dute honetan gastatu diru publikoa. Baina zer gertatzen zairi honetako agintariei. Nori egiten dio kalte guk, hemen lo egitea. Igual uste dute, kalean lo egiten dugu agotetak zaigula gote, jode. Antza, kaleak ez dira denonak. Mintzo badarikatuak. Zer bezate dute, fakirrak garela? Alkarera sartuko nizkio genik ipurtxolotik. Venga, guazen, zerbait aurkituko dugu. Irubi bat, kantetik kantoira. Baina ere itxi dute. Eskailerako honetan oso ondo egiten zen dugu. Jaurroiak. Baina hien honek ez dauka biotikularrea dara. Ez, hor diru zorroa eramaten dute. Eta ondo betetan. Jaurroiak. Irubi bat, kantetik kantoira. Begira, hain jende gehiago dagoela ematen du eta ez dut obrarik egin. Dezakegu, egin dezakegulo. Bai. Venga, guazen. Baina, gehitu zer datorren handik. Zer! Etorri guapaz! Hemen bere ingo duzuela gurekin! Mira, joan polatik atzera, babozoak! Venga. Ez du merezi hauekin lizkarretan astea. Baina ez joan, ondo pasatuko dugu. Irubi bat, kantetik kantoira. Bueno, begira. Markezina honetan geratu gaitezke. Bai. Rekurtu handizko neskazara, Bai, honegatik dinozu. Hau, nire lagunik onena da. Eskadigur, Eta izen hori? pues nitu. Zakarrontzi baten zegoen harrapatuta. Beste tipo batzuk, han, zegoen, ateratzen zaiatzen, eta ezin izan zuten, nik hartu eta arrezatera nuen. Eta ordutik beti irabaten nuen nirekin. Eta norbait tonto jarri ez gero, zaz! Bai, lehen ikusi dut. Bai. Eta Eskaliburri esker ez zait inoiz ipurdia otzitzen. Eta zure espataren gainean sartzen zara? Ba, azkenean fakirra bat zarela pentsatu beharko dut. Lai Lorena, Lorena. Kaka zaharra, baina ero neuria! Baina ze markezina mota da hau? Nori guratzen zaino unitatik babesten ez duten markezinak jartzea? Nore da Bilbon?
Ale, mendik! Eba eguzu bakea, ez duguzu kontinalkorik egin ara! Horein minini egoten behar duguzu! Utsi bakean, ale, mendik! Lasari. Bueno, orain, udara terpetxaren aukera geratzen zaigu. Dana bere errua da, tematuta dago nirekin. Hori bai. Hirurogei gizonen aurrean ez zatzen importazua zaizun. Bueno, venga, guaz. Bidetik kontatu dugu gure bizitza. Nik paso, agun! Iargi! Arantza deitu du, eta etxar daudela esan dit. Papera maitzen egili dira. Antza denez, jende asko zegoen segurantza sozialean. Eta nongoa da neska? Kolombiakoa uste dut. Haren erreferentzialik bidatu duzue? Ezin dugu donostartu Begoñaren etxera. Haiek izango dira. Gaizto! Urpizkatzu mesedez. Beitu, Begoña, hau Julia da. Zuzainduko zentzuen emakumeen. Bienvenida, Julio. Gracias. Baina, ze guapo eta zera fiesaren. Zerrik asko ez da. Ongi etorri, Julia. Baina ama, ege sorderaz, euskaraz ez dakieta. Etxe honetan, Frankoren garaian be ez gendun erdaraz egiten. Alanda ze, ez gara orain hasiko. Ba horrela ez dizu lertuko. Ulertuko ez dozta ba, astiro inez gero, gainera, egiten ez badotxat, zelan ikasiko dagoa. Julia, creo que con Begoña en 4 días aprendes euskera. Etorri nire gizu kaldera lasana. Etorri. Ve a la cocina, por aquí. Kafetxo bat hartuko dugu elkarregaz. Eta horrela kontatuko didazu nondi zatozi. Kafetxo bat baino txokolatetxo bat hartuko dugu. Niri txokolatie oso ondo dela Nik ere banuen etxe bat. Nik ere banuen familia bat. Nik ere banuen bizitza bat. Eta lana. Zer uste duzue, ni baino gehiago zaretela? Egorrak zarete? Iargi. Begira da zue. Iargi. Hemen dago, ez naiz ikustezina. Ere, haien modukoa nintzen. Noizka normala. Haien modukoa nintzen. Noizka normala. Ikaslea. Nituen kristonotak ateratzen. Baina moldatzen nintzen. Gainditzen nuen. Nik dantza maite nuen. Eta egun osoa dantzan ematen nuen. Bai, inoiz ikusi zaitut dantza egiten. Ozen egiten duzu. Asko galdu dut. Gu mailako dantza eskolan sartzea ere lortu nuen. Pentsa.
Orduan, mutil bat ezagutu nuen. Beltzanana. Altua. Begi berdeak. Dantzari bikaina zen bera ere. Eta era bat baite mindu nintzen. Orduan, berarekin irteten hasi nintzen, lagun berriak egin nituen. Eta gaua deskubritu nuen. Oso ondo pasatzen genuen. Gau osoa dantzan ematen genuen. Baina gauarekin batera kontsumitzen hasi ginen. Tipikoa. Gau baten krisi handia izan nuen. Eta psikiatrikoan ingresatu behar ninduten. Etxera itzuli nintzen, baina medikazioa hartu behar nuen egunero. Orduan, medikazioa lerdotuta uzten ninduenez, ezin nuen dantza eskolako erritmoa jarraitu. Horregatik, ez nuen beti tratamendua hartu. Eta tarteka, kontsumitzen jarraitzen nuen. Horrek, krisiak eragiten zizkidan. Eta ingreso gehiago. Hortik aurrerakoa, imaginatu dezakezu. Mutilagunak utzi ninduen, eskolatik bota ninduten, gurasoekin gero eta movida gehiago, kalean denbora pila, betiko lagunak galdu. Orduan, Irun utzi eta Bilbora etorri nintzen, orain dela 5 urte. Ordutik nago kalean. Bueno, hasieran kalean ez. Hasieran edo zer egiten nuen, pisu batean non egiteko eta kalean ez egoteko. Badakizu zer esan nahi dudan. Garai oso gogorra izan zen. Milagarria. Baina orain ez. Orain kalean nahiago dut. Ez dut hortik berriro pasatuko. Oitu naiz. Ez naiz berriro inoren jostailu sexual izango. Eta zure gaixotasuna? Orain, hobeto. Bueno, tarteka. Ja, ez dut kontsumitzen. Bueno, garagardoa besterik ez. Eta medikazioa ia beti hartzen dut. Baina, ahotsak hor daude. Joan eta etorri egiten dute. Gehienetan kontrolatzen ditut, baina batzuetan zaila da. Hori zen gertatzen zitzaizuna? Ezagutu zintudan egunean? Ahotsak? Bai. Bueno, eta zu? Zein da zure historia? Nirea ere ez da oso originala. Ni unibertsitatean nenbilen, magisteritza ikasten. Irakaslea izan nahi nuen. Bueno, irakaslea edo abeslaria. Badakizu zenbat gustatzen zaidan abestea. Hori nintzen ni. Neska normala, ikasketak eta lagunak beste arazorik ez zeukana. Zoritzarreko egun batean, nire aita eta ama istripu batean galdu arte. Hora utzi zen nire mundua. Baina zergatik izan behar da mundu hain kabroia eta zoritzarrekoa. Norrendu dit! Hori naiz ni. Zoritzarra, kasualitatea, patua edo zoria. Baina zuetza. Mister Sartes! Baina, uztitamun aurkezpenak. Ona, jolas. Az gaitezen zozketarekin, hemen milaka premio daude zuen artean banatzeko! Ea, zu, hartu papeleta bat. Zuretzat, pelutxezko dragoi errandoi bat!
Baina ze ondo! Beste sari bat! Alergia pelutzari, txalo bero bat! Urrengoa. Ea, zu. Utsi pentsatzen. Zu kilolari itxura duzu. Bai. Zuretzat, futbolean abiatzeko doain guztiak. Abiadura, indarra, psikomotrizitate bikaina! Bueno, a ver. Oso argia ez ari izango. Azken finean, futbolaria izateko irabazi dugu areriek baina golgal gehiago sartu dugulako. Futbola olakoa da. Amaikaren kontua. Ez da gari txikiri. Irabazi dugu golgalaino sartu dugulako. Futbola olakoa da. Ez da gari txikiri. Eta argi, zaria osatzeko atetik edaituko dizu fitxaketa milionarioa! Ez! Belauneko lezioa, futbola utzi beharko duzu motel, txalo bero! Ikus ezagun hor dagoen neska hori. Neska normala. Gurasoak dituen. Ikaslea da. Zoriontsua. Lagunak ditu. Bai, gustoko dut. Zuretzat, gaurko sari nagusia! Autoistripu zoragarria! Ez. Baina ez kezkatu. Istripua ez duzu zuk izan. Zure gurasoak baizik! Tadara! Ez kezkatu. Ez naizen gaiztoa. Ez dira atleta plezko berat. Ez da paralitiko ere. Ez dituzu gurpildun aulkipi bultzatu beharrik izan. Ez kezkatu. Badakizu zergaitik. Errepidean bertan hilko direlako! Txalo bero bat! Txalo bero bat! Ubezut berrian eitzat! Zer? Gutxiegi dela iruditzen zaizue? Bale, behar bada bai sari nagusia izateko. Baina dena ez da txarra izango. Asegurua kobratuko duzu. Bueno, parte txiki bat. Zeren zure aitari urteko kuota pasatuko zain. Eta hortik aurrera, depresioa, ikasketetan porrot, karrera utzi, tristesia handiagoa, eta droga, eta parranda, eta dirua zautu. Eta bankuari etxea zor. Eta lan egin. Eta bestelako lanak. Eta oraindik ez zara llegatuko. Eta zorrak. Eta tripetan utza. Eta desauzioa, etxegabetzea, epailea, idazkari judiziala, bankua, eta negarrak, eta polizia, eta iuak, eta maltak kalean, eta... Ez egin negarrik. Ez kezkatu. Ez izan eskorra. Dena zatxara. Bai, etxe bat galdu duzu. Baina kale guztiak irabazi! Txarara! Horrela bukatu zen alaba bakarra unibertsitate ikasle hura, kalean. Horixe da nire historia.
Bueno, Pocholo. Sí, mañana hablamos otra vez, tú tranquilo. Pásatelo bien en la escuela, ¿eh? Sí, aquí estamos todos muy bien, tú tranquilo. Mamá también. Pero te dejo con ella. ¡Agur, guapo! Adiós, mi rey. Hágale caso a la abuela y pórtese bien en la escuela, ¿vale? Mañana le llamo otra vez. Sí, yo también lo extraño mucho. Un beso. Murtilau. Gero eta guapoago dago, Eta gainera, cariñoso. Zer da, ba? Segon, holas. Utxien espero duzu nien, buetan guazan. Eta Iban, zinatute gogo. Dios la oiga. Begoña, gero eta ez duran diago dekozu. Medikura joan bargara. Tontakia. Katarrotxu bat baino ez da? Egola. Arratsaldeon, Begoña, ez dut hori zait bat gustatzen, Zan dotan, medikura joan behar dugula. Eskatu, benetan. Ez da zer. Bueno, baina bihar horrela jarraitzen baduzu, langiak egitera eramango zaitu. Falta gabe. Por cierto, badakizu ez ere gunden gau? Ez da nire urte betetzea izango, da? Ez. Zure urte betetzean udan da, eta oraindik asko falta da. Gaur, duela 2 urte llegatu nintzen ni entz honetara. 2 urte, ja? Ze aska pasatzen duen denbora. Txokolatie prestatu zen, eta berra eta berri ibili zinen. Nik ez neban ozer ulertutik, Kolonbiatik aldu berrien nintzen, eta oso galduten nengoen. Bai, gogoan deko bai. Isil-isilik egon zinen bai. Guztiz lotxatute. Eta bertu orain, ze ondo egiten dozun. Beharrez, bestela zeugaz, ez ara iziltzen eta. Bueno, hau kontakatibo bat da, Kontakatilu. Bai, itzontzia, asko hitz egiten duzula esan nahi du. Bai, neku erba asko egiten dut. Baina Begoña nola zen hori? Zozoak, beleari... Ipurbeltz! Hain azkar ikasten duen neska hau, Begoña, ea zer izaten diguten ospitalean. Galuri nora ezean piztia den kalean iria dut begira kaiola bat osatzen bihotz gabe ez dit irteten usten bakarrik iunpetan ametzik eskartoietan hemen zenaiz begira ikus nazakezue bestela zer desagertzen ari naiz ala zuek itzultzen ta nire ondoan itzazten duzue ta nire aurrean begiak iuntzen.
zuen begitzietan zabaltzen den irudiaren ilunak ala zuek itzultzen ta gure ondoan itxausten duzue ta gure aurrean begiak iluntzen argigarriegia baitira gure nora eza. Zelako kanta polite, zuk egin duzu? Eskerrik asko, bai, nik konposatu dut. Oso besti polita da, tristie, baina oso polite. Eskerrik asko, egiten gezara. Eta gainera oso uzgozu dagozu. Benetan, oso gustatu jaizura bestie. Eskertzen dizut benetan. Normalean jendea ez da kanta gelditzen entzutera. Eta gutxi batzuek txanpon bate ematen diate, baina ni ikusi gabe. Ba, euro galtzen dabe. Bizkaiera polite daukasun. Nongoa zara? Nire uste oso txartu egiten dut, ez? Ez. Oso ondo egiten duzu. Oso. Ni ama bazaitzen dut, Begoña, eta arek niri euskera erakusten dau. Dozta, barkatu. Oso gaitzorik dago, eta bendik ospitaletik nato, está muy malito. Espero dut azkar osatzie. Bueno, Julia naiz, Kolombiakoa. Ni nora, Bilboko zentrokoa. Bueno, kafe baten bidatera naiz, nahi duzu bai? Ale, mendik, ez olbido gara, gu zoritzara erakartzen dugu. Alde gugatik gure moduarik baduzu burutu nahi. Bueno, nora, bano ospitalera berriro. Agur, eskerrik asko, agur. Bati benetan, Beti berri. Aspaldi betidanik lekurik ez eraikitzeko zerotik hasten den ezer. Nork ez du merezi aukera bat, labor mazarago doan etxe batean bizitzeko zutondo baten epeltasun goxora itzultzeko. Zalantzaren lurraldean oinak elkar lotuta dantzatzera kondenatu gintuztenei paperezko arrezien eta etengabeko negu baten menpegaren hoi herri hau denona da zuek gu gara. Ta ze zaila den etxe bat lortzea, hainbeste etxe utz hor daudenean, batzuentzat eraiki zen, ta denontzat da lekua hemen.
babestu dezagun elkar. Zalantzaren lurraldean oinak elkar lotuta dantzatzea, kondenatu gintuztenei. Paperezko harresiek eta etengabeko negu baten menpegaren hoi, herri hau denona da. Zalantzaren lurraldean oinak elkar lotuta dantzatzera, kondenatu gintuztenei. Paperezko harresiek eta etengabeko negu baten menpegaren hoi, herri hau denona da. Zuek gara. Ez dut ulertzen zertarako esan digun zure anaiak hona etortzeko. Ospitaleko txanak antolatu nahi ditu antza. Seguruenik ama denbora eman behar izango duan. Eta txanda guztiak Juliak egin ez ditzan. Juliak egin ez ditzan? Eta zertarako hostia ordaintzen diogu ba? Bueno, miren, ez zaitezen hasi. Aizu. Aizu. Zelan dago ama. Momentuz, egonkor. Medikoak izan digute horrela egon daitekela hainbat egun. Arantza geratu da bertan. Bai? Baina zelan? Egonkor zegoela esan digute orain dela ordu bete. Bale. Orain zegoazan. Horretatu da. Arantzazak. Ama hilda. Dolu minak. Asko sentitzen dut. Bigarren ama bat zen niretzat, benetan. Berak, zeube, asko maite zentuen zu, Julia. Ospitalera joan beharko zenukete. Nik okupatua naiz, eta baina gauza guztietaz. Bai. Ba, hau zantzu. Nire kotzien junko. Nire joan naiz, partez bajatzuek. Ez, zu joan deskantzatzera. Gainera, bihar laguntza beharko dugu amaren gauzarekin. Plantak egiteari. Nirekin ez duzu disimulatu behar. Badakik nik ondo nolakoak zareten zuez. Zer ez da mure duzu. Que dejes tus monsergas. Y que ya puedes ir recogiendo todas tus cosas. Zure lan hemen amaitu da? Begira. Hemen duzu hilabete honetako dirua? Eta hurrengo hilabeteko ere bat. Hartu zure gauzak eta oso. Badakilan abokatu dutela, baina berandu da eta ez dago non egin. Ezin dut gorko gabe hemen pasatu. Ez zaitut hemen utziko Begoñaren gauza guztiekin. Dire oso daukazu, hilatu hotel bat edo horrelako zerbait.
Hola. Julia, amiga, ¿cómo le va todo? No sé qué hacer. ¿Qué le pasó? ¿Sabes? La abuelita que cuidaba estaba malita en el hospital. Sí. Bueno, pues falleció recientemente. Y no sé qué hacer. Su señora me botó de la casa sin apenas darme tiempo a recoger mis cosas. Qué desagradecido. Al menos le habré pagado el sueldo de este mes. Sí, bueno, y el del mes que viene, pero el problema no es ese. El problema es que no tengo dónde ir y, no sé, ¿podría ir con vosotros? Julia, ya tú sabes que mi marido y yo compartimos piso con otras dos parejas. Además, el departamento es muy chico. Lo siento, pero no va a poder ser. Vale, gracias de todas formas. Coja el dinero que le dieron y vaya a una pensión. Ya mañana tendrá tiempo de buscar piso. Vale, gracias. Adiós. Esos babosos, badakit nortzuk diren. Harrapatu egingo ditut nik horiek. Harrapatu egingo ditut, gutxien esperan edan, tazaz! Dena lapurtu doztie. Pasaportie, mobilie. Dena. Plazan, bihar zerbitzu sozialetara joango gara eta han zelaketa tramitatu izango duzu. Lehen ondo aterako da. Baina ez egon esperantzu faltzurik. Ezen ez da ondo aterako. Mr. Sortesek berditan hartu gaitu. Ezan nizun, guk zoritzara erakatzen dugula. Ez egin kasu honi, beti ikusten du botilerdi utzik. No, es que no lo entienden. Ni me hagan dago eta diru hori behar nuen tratamendu ordaintzeko. Eta orain, ezin dut ez hori egin, ez Kolombiara bueltatu, ez. Zer egiten dut orain, prostituzioa! Hori ez! Orain descansatu. Bihar zerbitzu sozialetara joango gara, eta han ikusiko dugu zer egin. Egun argi izena ikusten dobeto. Daukartu egin da. Behin, zin egin nion nire buruari, ez nintzela berriro gizon batekin oheratuko aterpe baten truke. Eta ez dio neska honi hori egiten utziko. Ez. Nik berreskuratuko dut bere dirua. Bai. Hau ez da Mr. Sotezen atzamarretan eroriko. Agur! Iagi!
Agunon. Kaixo. Hori, behar duzuta. Eskerrik asko. Eta Ilargi? Atzo, zure gartu zinean joan zen, Korrika. Zure gauza berreskuratu behar zituela esan zuen eta Korrika joan zen. Badakizu zoro aldiak ematen dionean. Ez da zartuko arazotan nire erruagatik, ez? Ez, lasai. Bere burua badaki zaintzen. Bere betiko eskinan egongo da. Bueno, orain zebizu zeleta jango gara eta sortapur batekin han aterpe bat bilatuko dizute. Bai. Hemen errodatuta zaude? Zer da hori? Ea enpadronatuta zauden. Ah, bai, Paola nire lagunaren helbidean enpadronatu nintzen, ailegatu nintzenean. No beto, bestela izorratuta zaude. Julia? Zeu zera? Arantza! Baina, non zartu zera? Pilo bat aldiz ditu izu. Zergatik joan zinen egunare etxekitik ez ezan gabe. Nintzen joan, nire lekuetan ninduen. Izan zidanan abokatu dutela eta zin nintzen etzean geratu. Zuge gorri hori, diru eskatu eta presaka eta zalpenik eman gabe alde egin zenuela esan zego. Baina, zer egiten duzu kalean? Dena lapurtu doztie, dena. Eta lagun haue lagundu didate. Bueno, hau nora da. Ez da Ilargi, ez da gure dagoen. Bueno, bani orain lanera egon behar dut, baina badakit. Hartu begunaren etziko giltzak eta joanera. Bertan geratuko zara zerbait topatu arte, bale? Baina, nik ezin dut horrelako alokairu bat pagatu. Bueno, ez kezkartu orain horregatik. Zuk ere joan altzara. Oso berandu noa, gero arte. Eskerrik asko Arantza, eriotaren diga. Azkenean, Ilargia erratuta zegoen eta ez dugu beti sortetzara erakargo. Orain, bengoz. Bueno, sortea Arantza da. Eta mama. Venga, guaz. Ilargi bilatuko du. Vale. Antzon, ez jakin norekin egon naizen. Juliarekin. Juliarekin? Ba, horretaz hitz egin behar nizun. Zer ba? Badakizu, Mikel eta biok notario horrenean egon garela. Amaren testamendua dela eta. Bai, Ba, ez jakin nori utzi dion amatetzea. ez esan, Juliari. Bai, gutun bat utzi du esanez, guri dana eman digula. Eta zorionez, denetarik daukagula. Eta Julian egu baino gehiago behar duela. Zure ama antzaztura kilokeraino, zelako emakumea. Eta zure anaia nola hartu du? Ondo, baina gustatuko litzaidake Mirenen aurpegia ikustea, Mikelek albistea eman dionean. Eta nire ere bai. Bueno, etzera noa, orain egongo gara, bale? Bai, Agur. agur. Beitu, handa diatzen Ilargi gauzak. Oraindik, bertan egongo da seguru. Ilargi! Ilargi, Uno! Ilargi,
Jarri! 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 Bueno, ilargi hil egin da. Eta ni, haren aluzinazioa naizenez. Agur esan behar dizuet. Bai. Badakit zer zabitaten pentsatzen. Orain, antzeslanari amaiera emateko protagonistaren azken hitzalditzoa. Ba ez. Erratuta zaudete. Ni, ez nahi sobranen protagonista. Bai. Egia da, hiru emakume hauen historiaren abia puntua. Nau naizela, Mr. Sortes Boteretxo. Eta bai, sorte kontua izan daiteke seme alaba baten gaixotasuna. Edota istripu berberan guraso biak galtzea. Baita gaixotasun mental bat garatzeare. Baina hortik aurrera, Julia, Ilargi eta Norari. Eta zein guztia, ez dute nirekin zerikusirik. Pairatzen dituzten lan baldintza duen gabea. Machismo. Arrasakeria. Ganorazko mediko arretarik ez izatea. Alokairu sozialen falta. Etxegabetzea. Eta bazterkeria. Ez dira kasualitateren fruitua. Beraz, ez leporatu horiek niri. Horiek guztiak, injustiziaren kontuak dira. Eta, nortzuk dira injustizia horren arduradunak? Nortzuk dira injustizia horren aurrean isildu, makurtu, edota beste lekura begiratzen dutena? Ez. Ni, ez nahi sobranen protagonista. Hori, beste nonbait enbiatu beharko duzu. Baina, dena dela, ez egin kasu handirik niri. Azken finean bakarrik, zer baten aluzinazio besterik ez naiz. Eta hau, fikzioa da. Antzerkia! Beraz, ez larritu. Ez garri aurpegi hori. Ez. Zeren, hemen ikusitakoa. Ez baita zuei ikusle baiteok. Gertatu zaizuen zerbait. Ezta? Batago Entzantzeko izkina hortan atzodanik Inork ez du bota nahi ez da bertan eserik ere Atzo justu zen plaza hortako merkatu ondoko lehen eselekua Gaia daztu inork beteko uda beteko gauetan Arditzagun aurki utzak ta zor dezagun aurki joko bat bihurtzeko zuen utzuneak bizinda Nola bat
bai. Ta zenbat okupatu dezaken ez dagoen zerbait. Hutsune batek irensten gaitu, ekaitzik handiena balitza. Ta gaur gure txikitik, gure izanetik, ta ezinetik, ardezagun atzeden aurki utzetan. Arditzagun aurki utzak, ta zor dezagun aurki joko bat bihurtzeko zuen utzune